Vale, me suena. Esto es real. Txistulari taldeak, 1970ko irailaren 11an entzun lehenengo kalejira. Eta urte horren hori ospatzeko hainbat ekitaldi egingo dira urte osoan zehar. Hau, disko hau, hoietako bada. 50ko hamarkadan, bandako lagun batek esan zion, txistua desagertzera zihoala. Eta hori horrela ezin zen ez izan, Ramonek erabakizun berak ikasiko zula. Beraz, Paskual Okarizi, Zumarragan aritzen ziren Paskual Okarizi eta Martin Zemekorta tximistari eskatu zien erakusteko. Baina hauek ez dut esan zioten, ezin zutela, eta ondorioz berak bakarrik ikasi zuen. Donostiara joan zen, han txistu bat eta metodo bat, edo liburu bat erosi zituen, eta berak bakarrik bere kaxa ikasi zuen txistua jotzen. Gero, gainerako erakutsi behar ziela eta lehenko etxekoekin hasi zen. Bi alabei, Luisiri eta Maria Jesusi, eta bost hilobei erakutsi ziren txistua jotzen. Eta gero baita bere etxera joaten ziren beste neskamutiko ere. Tartean, Atabalare erakutsi zuen, Juan Manuel Eribidez beak erakutsi zion Atabala jotzen. Horrez gainera, sekulako musikari izan da, musikari aparta. Musika tresna pila bat ikasi zituen jotzen, flauta, flautina, klarinetea, saxofoia, pianoa eta baita txistu ere, hoiek dena jotzeko kapaz da bea. Gauza, beste gauza asko egin dago da Ramon, eta bueno, danez esatek ez dagoen dira. Ni pixka bat kontatuko izuet disko honen historia. Ramonek, musika tresna asko jotzeaz aparte, ja jubilatu zanean, 60 urte ingurukin edo, piano jotzen ikasteri egin zion, piano jotzen ikasteri bine izan, eta nire uste dut hasi zala, baita ere, pieza berrik eta sortzen. Eta pieza berrik sortze hortan, basi izan pieza batzuk sortzen, eta bueno, batek eta bestek moldatzen zizkion, hasiera baten Kandido Beiristeinek asko, kosinatzen zorenak ere bai, bere beste batzuk etorriko zian. Eta, pieza horiek ekin hasi zen, eta bere ilusioa zen, urrutxuko baserri ire, pieza jarri eta bere ilusioa zen, baserri bagutzeri pieza bana eskeniko balio, osatuko balitu, ilusio hori zen. Torten soiatu zen. Hasi zen, baina uste, 1980 urte inguruan hasi zen hola. Eta, gero bere bolarrak izan zituen, hasieran batzuk egin zituen, gero igual berdik egon zen, beste batzuk egin zituen, eta hola ez da. Eta, gero, horre izan, eta beak egin ala, ematen zizkigun piezak, eta bat jotzen genuen, tarteka, beste bat egin bat gutxitan, beste bat hola, eta gu beti eginean, horretxeko txitularik, zein behar dugu gauekin, baserri bakoitzak bere egitzearen ondo ongulitzak eta kontxo da, berrak eta eman nola egin, eta entzat, kontua da, pixkena, ja, hogeita mar abesetik gora ez zitula, ez dana baserritaren zako, beste atzo bazian, Kandido hori izken zion zortziko bat, musika bat nantzako hori zituen beste pare bat, horretxeko musika eta jarra izken ditakoa,
beste bat gerora lehazpiko ereserki edo himnoa bilakatuko zen, ari gero Jesus Kasiekok moldatu zuen, eta ari letrare jarri zion, Milanfel Burgerak, eta, bueno, bai danak hori hor zeuden, eta guzen dago, zein barroko honekin, eta beti batzuk grabak, eta beti merko genuk, eta hola eginean, ez da. Eta beti geroako uzten, eta aurten, badakizue, aurretxeko txistu da gitaldeak, berretamalgarren urtea betetzen du, iraien izango da, baina urtean zeharren beste ekitaldi. Eta aurten berretamar urte hori ziat, esan gondon, bueno, aurte egitez bat dima dira, uste sekule ingo, eta bena, edu ez aio zezen dari behinkoz, eta hasi gaitezen lari. Eta hasi ginen, eta bueno, bananen hasi eta gero, konsegitu dugu ezkenean, disko hausia atertzea. Diskontan bi zede dare, bi kompakt disk, esaten dena, guztira 31 abesti daude. 31 abesti horietatik bi dare musika bandak bakarrik jotakok. Eta bat nireko diskon bukaeran dagoena, musika taierra egin dagoa, taier musikal, eta bigarren diskon bukaeran dagoena, lehazpiko ereserkia lehen esan diguna. Bi hori dira musika bandak bakarrik jota. Beste 29 piezatan txistu du paper nagusia. Txistuak du paper nagusia, 29 ditan, eta esan bezala, 29 ditatik gen, 34 dare urretxuko baserriei eskenia. Baserri bakoitzak badu bere piezatxoa. Eta 34 ditatik gen aparte, beste batzu dare, urretxuko hainbat bazterra eskenitak bat urretxu izena duna, beste bat goiko kale izena duna, Ramon urretxuko goiko kalen jaio zen, aspalditxo, endala urte morrosia bat, 2017, hain zuzen, amaseian, lehor eta mehiru uste ditu. Beste pieza bat Lizarriturri izenekoa, beste bat, lehen esan duen bezala, Kandido Beristain oso mina zuen eta bere eskenditakoa, eta beste bat Goiarri abes bat zari eskenditzion Aurrera izenekoa. 29 abesti horiek, hori zer dut, txistukin jotako horiek. Lanari ekin genion, lan ondi xamarri izan da, lan material guztiak prestatu, eta gero ba, esaiertzen, eta grabatzen, ordu basatu behar izan dugu, baina jende asko lan izan da, eta jende asko lagundu digu. Eta laguntzaile horiek epatzea erakoan, ba, lehenu ipatu betu teknikariak. Teknikariak Borja Aranburu, grabaketa arrodo duna beha izan da, labea garretuan egon geha, gilo este burleretan jotafogo, eta pazintzi izugarri izan du, eta horren da, beha grabaketako ardura duen, eta ordu pila sartzen. Diskoa, ez da musika ondoen guan, egizien guan, zoik usiko zuen, baina oso politiak gatu dela bai. Eta diseinu hau animiren Ormazabalak egin du. Ikusiko zuen gero iriki eta dare zede bat alde batea, beste bat bestean, erdian dago liburuzka bat, baserri guztien argazkikin eta esplikazioak emantzean da. Eta diseinu hori animiren Ormazabalak egin du eta oso holan bikaina egin du eta zorintzeko da. Argazkik, barrundaren argazki horiek, baserri guztien argazkik, Carlos Mediebiak egin ditu. Eta hiru horiek eskartzeko dira egin duten lana. Hori izan dugu, Irizar Kooperatiba, Kutxa, Gipuzkoako Kutxa, Ibon Aluzieta zuzen dira uste demen dagoela, gero eskarrak egin zaure bai, urretxiko dela, inek eskarrik asko, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritza. Dagoentzia izan dugu danak, eta haiek babes ekonomikoa haiek eman digute. Este permazo no me deja vivir. Tengo que darle las gracias porque es el que de verdad me ha animado para hacer estas cositas. Y estoy muy a gusto. Pero recordando a todos, procuraré hasta que me lleven seguir con la música. Tengo que dar gracias a todos ustedes que han venido para hoy un poco de las porquerías que hago, porque son porquerías. Y gracias a todos. No me sale más. Eskerrik asko.
asko lehen gora, eskarrik asko. Zuek indako landanak oina egitu dira. Gukan, telebistan aurrian, denpora pasa, eta zuek dan oroan lan baten horik gengabe, zenba neke danok kartien, danok. Eskarrik asko, ez da izenik eta ez da dirik opagatzeko. Mila, mila esker dan hori. Eta txera, tira, tira.